Naiz irratian, bigarren kafea. Badakigu orain 21. mendearen lehen urteetan, gu bezain hilgarriak izan arren, gizakiak baino adimen handiagoa duten izakiak gure planeta adi behatzen ari zirela. Badakigu orain gizakiak bere zeregin eta negozio anizkoitzetan buru belarri aritzen ziren bitartean, beste izaki horiek gizakiak aztertzen ari zirela, gizakiak berak mikroskopio batekin egiten duen bezala. Jendea pozpozik mugitzen zen alde batetik bestera mundu osoan zehar. Bakoitza bere zeregin partikularretan. Eguzki sistemako planeta txiki horretan duen nagusitasunaz erabat ziur. Denboraren eta espazioaren iluntasun misteriotsutik ihes egiten. Hala ere, unibertso zabalean, adimen boteretsuak, hotzak eta sentimendurik ez dutenak gure planetara begira zeuden inbidiaz. Pixkanaka, baina segurtasun handiz gure aurkako plana prestatzen ari ziren izakiak. 2020an iritsi da etxipen handia. Urriaren amaieran ezustekua gertatu da. Negozioak bere unerik onenean daude, eta gerrarako beldurra urruntzen ari da. Jende asko aurkitu du berriro lana, eta dendetako salmentak izugarri igo dira. Urriaren 30ko gaua da. Milaka pertsonek herrialde osoan, une honetan irratiak konektatu dute. Jaun Andreok, abestia eten egin behar dugu. Azken orduko albiste bat emateko. Arratsaldeko 4etan jakinarazi digutenez Marte planetan goritasun gasezko leherketa batzuk ikusi dira, eta leherketa horiek behin eta berriz gertatzen ari dira. Espektroskopioaren arabera hidrogenoa da, eta gas hori oso azkar doa lurrerantz. Bilboko astronomia behatokiko adituek su arma baten sugar urdinak balira bezala deskribatu dute fenomeno hori. Informazioa ematen eta zehazten jarraituko dugu. Barkatu jaun Andreok, baino informazio gehiago dauzkagu. Beste 3 leherketa egon dira Marten. Eta beste albiste bat, hemendik gertu, Lauak aldera objektu bero handi bat ustez meteorito izan daitekeena, hemen gertuko baserri batean erori da. Argitasuna ikusi eginda 100 kilometroko erradioan eta Talkaren zarata ere inguruko hirietan entzun da. And now the purple dusk of twilight time steals across the meadows of my heart. Horrela hasi zen gaurko egunez duela 82 urte Orson Wellesek egindako Munduen gerra irratsaio berezia. 1938ko urriaren 30ean, hain justu, Estatu Batuetako biztanleriaren zati handi bat izutu egin zen CBS irratiaren emanaldia entzutean. Bertan New Jersey estatuan hasi zen estralurtarren inbasioa kontatzen zen, baina askok ez zekiten H.G. Wellesen La Guerra a los Mundos eleberriaren irrati egokitzapena zela. Kontakizunak hain zirudien benetakoa kaosa eragin zuela eta polizia komisaldegietan ohikoa baino dei gehiago jaso zituzten irratiak esandako ura berretsi nahirik. Wellesek legearekin arazoren bat izan zuen honegatik, baina ez zuen axola. Egia esan, ezbehar horiek utxalak izan ziren lortu zuen ospearekin alderatuta. Irrati saio berezi hori benetako katapulta izan zen bere ibilbide profesionalean. Hain zuzen, 3 urte geroago, Ciudadano Kane filma zuzendu zuen eta gidoi original onenaren Oscar saria jaso zuen. Kaosa eta eztabaida kalde batera utzita, gauza bat argi dago. Sekula ez zaigula ahaztuko Orson Wellesek Halloween eguneko aitzakiarekin egin zuen irratsaiora. Feliz Willy,
¿Cómo se dice? Halloween. Feliz Halloween, grupo, soy Vanessa. Izan ere, bihar ospatzen da Halloween, gau beltza, edo harimen gaua. Udazkenetik negurako egun gero eta ilunagoen bueltan erritu ezberdinak egin izan dira Europa osoan, edo baita Euskal Herrian ere. Bai, gurean ere egin izan dira erritual batzuk, kalabazak bidertzean jarri, maindirei zuluak egin aurpegiak tapatzeko, kandelak piztu, horietako batzuk berreskuratu eta berria sortzeko aleginean, herriz herri hasiak dira berriz ere udazkeneko egun ilunetako jaiak antolatzen. Entzun, Euskaltzaleen topaguneko aitziber oraindiak esan diena, gure arian saioko lankidei. Ondala bi urtea zinen prozesu honekin, naiz eta ia galduta egon den tradizio bat den, ia da Euskal Herrian hainbat herritan ospatu egiten zirela horrelako jaiak, igual ezer ezberdinekin eta izar ezberdinekin, hor ditugu harimen gaua gababeltzak, erbal, eskatu baltza, baina bueno, egiten ziren, eta gero bestetik Eusaitak eta Jaime Altunak itzalitako kalabazen berpistelat etnografiko egin zuten, eta pizkat hortik abiatu ginen, bai liburutik eta bai, herri hoien esperientziak edo oinarri hartuta, ez? Eta hortik haiekin batera, baliabide kutxa bat edo webgune bat sortu genuen, gau beltza antolatu nahi duten guztien eskura jartzeko, ez? Oso beldurtiak zarete? Batez. Bai. Eta gainera egoera honekin, herritik ezin zara atera, gehienez 6 pertsona, eta kontu bat, umeak ez dira mozorrotuko, kalean ez dira umek mozorrotuta ikusiko, ez alda beldurgarria, umek ez ikustea mozorrotuta. Guk ere gaubeltzaren magia hori gurera ekarri nahi izan dugu eta beldurrezko ipuin batzuk entzuteko aukera izango dugu. Bakit beti ipuinak eskatzen ditu dala, baina beldurrezkoak izan behar dute? Lasai, Goiuri, ziur gustatuko zitea zaizkizula, bai Maider Antzelaina eta bai Iñaki Karreterona. Eta espero dugu Kontxita Beitia eta Marimi Galderi ere gustatzea. Telefonaren bestaldean izango baititugu heriotzaren inguruko erritoez hitz egiteko. Baina lehenago, bidaien munduan murgilduko gara Angel Kuerdorekin. Eta aldatzen laguntzen antzerki taldeko Ion Martinez Txiki eta Saio Arroyo elkarrizketatuko ditugu. Beldurrak alde batera utzita, zatozte gurekin bigarren kafea naiz irratian urriak 30 ditu gaur, eta ostirala da.
Arratsaldeon guztioi. Inigo, Zer? ez gaitu zorbestu. Gaur beldurra sentitu nahi zenuen? Torriko da norbaitzueko orkestera. When you are old enough to read these words, their meaning will unfold. These words are all that's left, though we've never met, my only son. Zergatik ekin diogu saioari Manowarren kantu honekin. Nire maite duta botatzeko gaurko Orson Welles, hortxe, entzuten baduzuen du, Manowar besti batean, haitzen da Orson Wellesen abotsa. Kuriosoa. Eta ez da besti bakarra, badago beste bat, Dark Avenger. Now, your mission lies ahead of you, as it did mine so long ago. You're a defender. To help the helpless ones who all look up to you, and to defend them to the end. Botakoen nire maite duta. Bai, bota lasai. Maite dut Orson Wellesen inguruan dagoen mitoa. Eta ez bakarri bere inguruan dagoen mitoa, baizik eta beste figura batzuei buruz, batez ere gertukok edo 20. mendekok edo askotan hitzite mitologiari buruz, ez? Baina egunko mitoak bai interesatzen zait nola sortzen dira mito horiek, ez? Batzutan egia dago oinarrituta, bestatu gezur batean. Entzun dugu adibidez, gaur 1938 urtean, irratsaio famatu hori, ez, la guerra de los mundos, munduen gerra irratsaioei, hori gertatu duta gero, batzuk bere burua hil zuten eta ez dakiz zer, hori ez dakigu egia dena da ez. Irratsaio egin zela, bai, egia da. Gero kriston plataforma publizitarioa egon zela, bombo emateko honi, baita. Baina ez dakita inbeste jendea entzun zuen zaio hori, ez dakita inbeste jendea bere burua hil zuela eta desastren kaosa sortu zela. Baina bost egia zen ala gezurra zen, nahi mitoa gustatzen zait. Eta nola jaio da mito hau. Horregatik izugarri maite dut Orson Welles inguruan dagoen mitifikazioa. Manowar talde honek deitu zion bere abotsa magikoa sartzeko abesti batean, The Dark Avenger, 1982 urtean okertuta ez banago, eta jak estudioan zegoen, aprobetxatu zuen olerki bat grabatzeko, Defender, poema, justu entzuten ari garena. Hiltzan Orson Welles eta hil ondoren grabatu zuten Defender abesti hau bere abotsarekin, Elzikan Pedro ez dela ez, berriro bizirik Orson Welles betiako, olerki honekin nire ustez izugarrizko olerkia, eta, Manowar gustatzen zaizu ala ez, baina Orson Welles abotsarekin, hau altxor hutsa da. Beste mito bat Manowarrekin batera, adibidez, ez? Manowarrek 2 errekorditu Guinness liburuan. Bat da kontzertu luzeena talde bakar batek egin duena, 5 ordu eta minutu bat, uste dut, Bulgariako jaialdi batean, 2008 urten. Eta beste errekorra izugarria da, 2008 urten ebai uste dut, 129,5 dezibelio kontzertuan. 129,5 dezibelio kontzertuan. Eta gero soinu probatzen beste kontzertu batean, 129 dezibelioia eta zuiten. Eta esaten dute, bigarren zifra hau ez da ona osasunarako. Baina lehenengo zifreri buruz, inork ez du esaten txarra dela osasunarekiko, ez? Beste mito bat. Otorrinoek entzongo balute esango lukete ez dela gauza ona ez. Seguro, nire amak esaten zuen musika bai ona ez dela seguro, etxean jartzen nuenean. Pentsaen, normalean soinu teknikari batek, soinu mailean, talde handi batekin ari da, 110ko presioa eskatzen du, 110 dezibilioko presioa, bozgorailu askok, bozgorailuan bertan, horixe lortzen dute, 120, belarria bozgorailuan jarrita, 128, 122, baina bozgorailuan bertan. Pasada. Ni guatzen naiz, pare bat aldiz hiru ikusi nituen Manowar, bere garaian Donostiko belodromon eta bazeukaten horrelako
pantalla Marshall altabozekin, horrelako paret handi dena Marshall altabozekin, eta izugarrizko soinua zen, osea, nabaritzen zen zure gorputza barrutiko pam kolpeka, ez? Bueno, musikaldetik gustatzen zaizun ala ez, baina beste mito bat sortzen da hortik, ez? Errekorra bai ez, munduko potentenak izan dira bai ez, berdin zait, egia ala gezurra, belarrien artean sudurra. Hau da Dark Avenger. Osatzen da. Bere abotsa ateratzen da, uste dut 2 minutu terdi hortan. Nahi duzu entzun, mai? Bai. Venga, bagoaz 2 minutu terdien mitoa maite inguru dudalako. hor. Maite dut. Bere mitoa. Badator, badator. At the gate of Hades, and the guardian of the lost souls, the keeper of the unavenged. And he did say to him, Let ye not pass, Abaddon. Return to the world from whence ye came, and seek payment, not only for thine own anguish. Bueno, eta oso gomendagarria, Euskaldunei buruzko egin zuen dokumentala. Uste dut, gainera euskarazko azpi Idatziekin, ez? Oida, dagoela, YouTube hortik, bueno, sare sozialetan aurkitu dezakezue. Hauxe. This is Orson Welles behind the camera. A camera focused for this program on a fairly out of the way. 1995ean BBC kate Britaniarrak Wellesi eskatu zion, nolabaiteko bidai dokumental sorta bat egin zezan, eta Around the World with Orson Welles izena zuen munduan zehar, Orson Wellesekin, eta bideo sorta hortan zati bat da, ziburun grabaturiko 54 minutako bideo hau nahiko xelebrea, eta ordurako Wellesek esaten zuen, Pirinioen bi aldutera bada herri bat, eta badira bi estatu herri hori bananduta daukatenak. Eta, pentsa, mende pasako da mendik urte gutxitara hortuztik eta gauzak eulaxe jarraitzen dut. Eta herri hortatik oraindik maite dugu bere mitoa. Bueno, Dark Avenger entzuten jarraituko dugu, gustatzen zaigulako. Eta Orson Wellesen mitoekin murgilduko gara, oraindik saioaren hasieran gaudela, gure maite dutetan. Zure maite dut zein dago, Juri, ez egizan? Bueno, nere maite duta ez da, ez du hainbesteko zerikusirik mitoekin, baina gaur konturatu naiz, bueno, gaur eguzkia bazeon, eguerdi parten behintzat, oain badirudi ezetz, baina eguerdi... Keia iuntzen hasiko. Eta hartu dut sagardo pixka bat eguzkitan, eta konturatu naiz zenbat gustatzen zaiten, eta aurten ezin dut disfrutatu izan horri, plan hortaz ezin izan dut disfrutatu, dela sagardotegiko plana. Kuadriakin elkartu, kotxeak edo autobusak eta hartu eta jun Hernanira, poteo pixka bat, bazkaltzera jun, ordu asko igaro sagardotegin, eta gero berriz Hernanira jorga pixka bat, itea. Zukura botatezu faltan, da beste guztia izan da hori justifikatzeko holako oinarri poetiko bat. Ez, baina, urtero jutegea, eta normalen eguraldi hona egiteu, aukeratze dugu hor data ona, eta eguzki pixka bat, sagardo pixka bat, eta lagunekin, eta gero harin bat, eta fandango pixka bat, eta planazo. Txotx! By the sword of vengeance, your head lays there by your side. I take the lives of all that I once knew. The torn flesh of a slow death waits for you. Adibidez, horrelako zerbaitekin? Rekorde zibeliokin. Asier eta Inoa Gozategi, 1981ko Euskal Herriko Tegirixe txapelketa nagusian landa berri fandango dau. Nere maite dut ere giro hortan dabil, Gaur konturatu naiz, gauza ederra dela gehiegirik gabe zoriontsu izatea baino ondo sentitzea, gehiegirik gabe ondo sentitzea gauza ederra dela.
Eta eguzki pixkatekin hor eguerdian sagardo botilatxo bat ustu dugu zerbait jaten eguzkitan. Eta mai Goiuri eta Hirurokari ginen, kafe hartzen, mai eta biok, eta Goiurik kafea gustoko ez duenez, hori badakizue, marrubizko helatu bat eskatu du. Bai. Eta ikusi bartzen oten Goiuriren aurpegian marrubizko helatu hori dastatzen ari zela ikaragarrizko gozamenean, gu ere gustora eguzkitan, kafetxoarekin, esan, ze gauza polita den ondo egotea, gauza handiaren beharrik gabe, ez? Eta... Ai, beste izuzki bat jango nuke guain, Aizu, ez pasa, ez flipatu. Eta askotan ez da ezer behar gozatzeko, askotan ez da ezer behar ondo egoteko, eta askotan ez da ezer behar bidaiatzeko ere. Eta bestela, galdetu beharko diogu, Angel Kuerdori, gaur Islandia zeharkatuko dugulako berarekin, baina iaia beste zerren beharrik gabe, behintzat garraio biderik behar gabe, behar izan gabe, ze oinez zeharkatuko dugu Islandia. Baina hortan murgildo horretik Angel Kuerdok bere maite dut ere esan beharko digu, gure fandango gironetan. Angel Kuerdo, arratsaldeon, zemuz? Arratsaldeon guztioi. Nik ere maite dut asko natura, maite ditut oinarrizko gauzak, eta egia esan, bidaiatzeko ez da gauza handikirik, bai? Hartu motxilatxo bat, edo motxilarik abere, ez da? Irten, hasi, pauso bat bestaren ondoren ematen, eta gozatzen. Eta, bueno, bai, izan daitezke plan haundiak, ez da? Esate baterako Islandia oinez zerkatzarena, baina seguru hemen aipatuko ditugun beste planak ere, hori bestain erakargarrak izan daitezkela, eta sekulako maite dutak egiteko aukera ematen dutenak. Entzun fandangoa eta segituan goaz Islandiara bidean. Kit Kat and Bigarren Kafea. Bagoaz Islandiara ba, edo ez? Bagoaz. Baina, abietu baino lehen, kurioso iritu zait, ez da, maio nora ipatu dezun hortxe mituak eta bar, niri birritan gertatu zait, jendea, bateko sorpresa batean, ez da, munduaren amaiera itxaroten egon, bai, eta gertatu ez gertatu, hortxe, jendea, zelatan, ez da, lehenengo aldi izan zan Danubi baia jaisten ari nintzela, 89an, bai, hortxe Nostalamusek bota zuen, mundua bukatu ingo zala abuztuaren 11ean, eta eguzki eklipsarekin batera, Budapesten izango bentzan, punturik nagusiena. Gaur bazkaltzen bukatzen kafetxorrekin eta Goiuri marrubizko helatu hori jaten ari zela, kontatu diet, Angel Kuerdok gurean egin zuen lehenengoa, Danubi baia jaiz izan zen, nik beti nahi izan dut hori egin, eta dabla, eta kriston bidei polita egin zen, hortaz aritu gara gaur. Orduan gortan, astebeteko kontzertua egon zen Budapesten, munduaren amaierako kontzertua, bai, sekulakoa, bertan parte hartu nuen, ez da, iritsin zen Budapesten ere piraguatxoarekin, eta horaxe izan zen, ez da, munduaren amaierako lehenengo esperientzia. Lehenengo ez, bigarrena barkatu, lehenengo izan zarako Islandian, bai, 88an, hortxe sortatu zen aukera, Islandia oinez zerkatzeko espedizio baten barruan, eta ez dakizuen, baino Julio Vernek, munduaren bageneko bere bidai horretan, Viaje al centro de la tierra novela hortan, kokatu zuen munduaren sarrera Islandian. Phileas Fogg. Bai, Snæfellsjökull glaziarean. Eta 88an bazen sekta bat Snæfellsjökull glaziarearen gainkaldean munduaren amaiera itxoitean. Bai.
Zorionez, oraindik hemen gaude, ez dakit koronavirusa bukatuko den, espero ez, baina gu jarraituko dugu gure ametsak eta maite dut guzti horik aipatzen. Beraz, mundura iritsi, hasi Islandiatik, zuk Islandian nondik hasi zenuen bidai hori, Angel? Edonor juten balin bada Islandiara noski, gaur egun gaina, nahiko erresa da bertara jutea, momentu enten agian ez da inbeste, baina, gara jarguntetan behintzat bai, iritsiko zen noski, Reykjavikera, bai? Reykjavik da, pentsatu behar dugu, Islandia da gutxora bera Espainiaren erdia, bai? Eta Espainiaren erdia den, makro herrialde hortan, bakarri bizi da 300.000 pertsona. Eta 300.000 pertsona horien ia erdia bizi dira Reykjaviken. Orduan Reykjavik da, oso hiri modernoa, lasaia, kultura asko maite dute, udaran, denetik dago bertan, oso hiri erakargarria, ezta? Oso kuriosoa da, Islandiak duen arazoetako bat da oso zuhaitz gutxi daudela. Baina dauzke sekulako energi baliabideak, bai? Orduan, Reykjaviken, bai, bida nola dien gauzak eta gauzak zaintzea, zuhaitz bakoitza dauke bere kalefaziotxua. Bai? Orduan, batentxoa ditzuek gauza pilo batek, ezta? Reykjaviken oso ondoan dago Blue Lagoon izeneko, zentral geotermiko bat, eta, energia sortzeaz gain, bertan dauzkezu, ezta, urputzu batzuk, urdin kolore oso berezi bat dutenak, eta bertan aukera ematen dutenak, bidai guzti horren ondoren, gorputza uretan sartu eta lasaitasunea gramatekoa, izan ere bertan Islandian oso ohikoa da, ezta, badute, geotermiaren indarra oso gertutikan, eta urtermarak daude edonon, ezta, eta orduan bertan bainatu, eta ja nolabait kokatzekoa Islandiara iritsi gea. Orduan, hoiz ez zen gure lehenengo abia puntua, eta bertatikan gure intentzia zen Islandia erdietikan, zerkatzen zuen lehenengo espedizioa zen, orduan junginen, iparralderaino, Akureyri da bigarren hiri nagusiena esango genukena, eta orduan Akureyritikan, dagoela iparraren erdi puntu hortan, zehazki, hartuko bagenu Islandia, sagar puska bat bezala, egin genuen zen, sagarren erdikaletikan guztia zeharkatu oinez, bai? Orduan izan zen, sekulako esperientzia, azkenean, Islandian errepide bakarra dago, bat errepidea, ez daukate arazo handirik, bakarra egonda, bai? Islandia osoari buelta ematen diona, eta noski, 300.000 biztanle horiek erdiak, aipatu du, Reykjaviken, beste erdiak, hortxe, sakabanatok bat errepidearen inguruan. Orduan, Islandian barnekalde guztia dago, utxa, bai? Orduan, handiken aurrekoa zen, nolabait, espedizio, goi mailako bat, ez da, ez genuen ezer, eta orduan, sartu gure motxilatan, beharko genuken guztia, eta hasi oinez. Dago utxa orain, edo beti egon da utxa? Beti egon da oso utxa, eta orain jarraitzen du utxa. Bai? Islandiak, daukan biztanleria, eta dauzken baliabide batez ere ekonomiko, batez ere energetikoen ondorioz, badauke, ekonomikoki behintzat oso maila altua, daude ardi gehiago biztanlek baino gehiago, orduan, bertako makorran jauetan ez da, hartxe ardiak dituzte, oso preziatua da, bertako artilla, eta artilla horrek kalitatea eta bar, hango arropak eta egiteko, eta baita ere oso preziatuak dira bertako zaldiak. Oso kuriosoa da, sarritan topatzen dira bertan zaldia, bertako abeltzainaren zat, zardiak eukitzea, badalako nolabaiteko ore puntu bat, eta mantendu nahi dutelako bertako tradizioa, izan ere, zaldia arrunt batek, oso kuriosoa da, dauzke 3 ibilkera desberdin, denok ezagutzen ditugun, pausoan joaterena, trotea eta galopea, eta Islandiar zaldia, dakite, 5 modu desberditan ibiltzen. Eta hori oso goi mailako zaldiak eta entrenamentu askoren ondoren bakarri lortu ezakete Islandiarrak berez egiten dakitena. Eta kuriosoa dana, norbait zaldian ibili baldin bada, jakingo du, pausoan ibiltzea, ez dara hain deserosoa. Baina trotean ibiltzea, ez da, batek ez daki hortxe aldaka eta zaldiaren pausoak nola ondo konpentsatu. Zaldi Islandiarren ibiltzea duten ibilkera berezi horrengatikan, oso erosoa da ibiltzeko. Dira zaldi txiki xamarrak, bertako ingurune egokituak, eta bertako espazio hortan egokitzerako orduan, jakin izan dute beste 2 ibilkera desberdin hauek garatzen, ez da? Orduan da, oso kuriosoa.
Eta, bueno... Mongolia badaude horrelako beste zaldi batzuk, ez? Beti trotean ibiltzen direla, abiadura mantentzeko, diesel bezala. Hoi da, dira jatorrizko zaldiak esango genukena, bai? Bueno, oso gutxi gelitzen dira, Parke Nazionalen batean, Ulan Batorretik gertu, eta dira, bueno, azkeneko zaldiak, nolabaitiko, gure, bueno, zaldien arbasoak izango genukena. Bueno, eta oraindik ez gara oinez hasi, ez da? Ez. Egizateron, Angelek esan digu, oinez egin mardula bidaia, baina bapaten ikusi dut, berriro, Joxanekin. Zaldikin. Joxan zaldiakin. Joxan zan? Josan. Euskaldun bertsioan Joxan. Bueno, beraz, abiatuko gara Reykjaviketik oinez. Hoi da. Orduan kontua da, Islandiaren erdikalde guztia da, plato bat, bai, nolabaiteko alturan dagoena, orduan, baina kure iritiken, kostaletiken, egiten duzuna da, goraldea igo, sartzen zara plato hortan, eta plato horret dauken, alderdi ona esango genukena dela, bakizu, aurrera. Bai, hartu zure iparrorratza, eta gure etengabeko hegoalderako bide hori. Alderdi txarra, plato hartan, bat, noski, hotza, sekulakoa. Gu junginen bertara guztaian, eta lata guztiz ere, sekulako hotza. Hori, norberaren baitan, baina bakardadea. Orduan, momentu batzutan, sentitzen duzu benetan, ez da, bota kilometroak alde bat eta bestea, eta zuzarela pertsona bakarra bertan dagoena, eta hiru, noski, ordun ere bazien, baina guk ez genuken alako aurrekonturik, eta bagindua zen gure ibilkera hortan, inungo komunikatzeko aukerarik gabe, ez da? Orduan, izan zen zeharkaldi potentea, ez da? Potentea, sarritan haizearen indarrak, ez da? Oztopatu egiten zuen zure ibilkera, baina nolabait bada, eta bai hemen izan, bai Islandian, ibiltzak baldin badu zerbait benetan maitez dut hori, da norberaren pausoz pausoko hortan bere buruarekin egiten duen hausnarketa hori, ez da? Erreflexio hori, berriro ere, begira da, altxa, ikusi inguruan zer daukazun bertako mendiak, mendi urrun horiek, eta barne bizipen horiek. Dala nahi izan hemen, izan Islandian, izan beste dozin zerkalditan, azkenen ibiltzaren esentzi hori. Dala nahi, izugarri gustatzen zaidana. Eta gero beste puntu oso potente bat, ez da, gukin genuen taldetxo bat, eta olako espedizan bereik ere ipatzutena. Noski, zuka etzauka epatu dezu, ez da, faltan botatzen zenula sagardotegi hori eta lagunak, edozein espedizio ere hola biatzen da. Egin behar dugu hau dena oso ondo antolatu, guazen hause planifikatzea, eta planifikatzen ondoren, faldu eta pagandatxoa, ez da. Eta orduan beti ipatzen da, ojo, zati, sagardotegian eta pagandan eta ederkia falduta eta soberan janaria dagoenean, arazorik ez da izaten normalean, baino, janari faltak direnean, hotzak, zintasunak eta beste, barruko, energi ezkorroiek ateratzen dira eta zaildu egiten dute, elkar bizitza hori. Zorionez, izan genuen, nahiko esperientzi positiboa, nolabait, horrek ematen duen gero buelta izaten da, hor sortzen diran, behin momentu txarra pasata, hotzak pasata, gozea pasata, sortzen diren harreman horien ondoren, berriro sagardotegira bueltatzen zarenean, lagunak betirako. Ura pasa genuen, handik etorri ginen bueltan, nolabait, batak bestearen alderdi txarrena ere ikusteko aukera izan zuen, zati batzutan hemen ikusten ditugu bakarrik alderdi aurpegi politenak, aurpegi ederrenak, eta hor bagoan ditugunak, ez ditugu hain erreskaleratzen, ez da? Eta, hor nik kontatu baga dukat nolabait, beti ipatzen dut, ez da? Nik neuk estropoz egin bali badut, harriren batekin, beste norbait ez da, harri berarekin erori, ez da? Eta izan nuen nik arazo oso potente bat. Orduan, ninitzen gaztea, fizikoki nahiko txukunen bilen, eta neuken arazo txiki bat, oso argal, oso fin. Eta bertako hotzarekiko, beste zeuden sendoagoak eta ibili barra neuken azkartxego, bezala oztu jenitzen. Eta alako batean, ni banijo aurrera, ez da? Hegoaldea arealdea da, aurreratu egingo nahi, zati, nau hotzak akatzen.
Orduan, aurreratu nintzen, eta Zure ritmoan, nire uste. ritmoan, ez dakit gorputza bere berotasuna topatu zezan, eta izu, baninduan, gustora, esaten dut, ez da, fizikoki nahiko txukunen bilen, eta nintzen aurreratzen, eta zen, bueno, izu, ordu batzuk pasatzien, bueno, nahikoa izango da, ez da, itxain ningo jet, bai, atzera begiratu, ez ditut ikusten, bai, bueno, karo, ezin nintzen geldirik egon bezerik gabe, izoztu egingo nintzen. Orduan erabaki nuen, kanpinen da jartzea, bai, eta bertan nengoela, nolabait, prestatzenena, te bat bertan barruan, ez da, geldialdi hori, alik eta xamurren pasa izateko. Eta, pasa ordu bete, pasa 2 ordu, eta netzan inor gerturatzen. Ez etorren inor. Eta ni, ama santísima, bai, zer egin dut. Enitzen bani edo kertuko, edo bereiko kertuko orduan, karo, genuken arazo potente bat, ni neuken, bai, kanpinen datako bat, eta bere ezakoten janaria. Orduan, arazoak niretzat, janaririk ez nukelako, eta arazoak beraientzat, kanpinen darik ez zeuketelako. Zenbat ziren bestek? Ginen guztira, behatzea bilatu ginen, batek utzizun, bai, orduan 8 jarraitzen genuen, bai. Orduan, izan zen momentu oso kritikoa, zorionez, abantaietako bat, ez da, bertako plato hartan distantzi urrunean ikusi liteke, azkenean handik ordu batzuetara iritsi ziren, baino zerbait ikasi nuen, ez da, eta nahiko nuke, mezu hori nolabait zabaldu, bat taldean joaten darenean, taldean egon beharra dauka. Orduan, batzuk, hotz geixo pasabarko du, beste batzuk goze geixo, baino taldea, da taldea. Neronek estropoz galanta egin nuen, susto galanta pasa ere bai, eta alaxe iritsi ginen, gutxora 100 kilometro egin da gero, Lanmala laugar Baiarara. Dago Islandiaren hegoaldera jota, gutxora kostaletik 100 kilometrotara, metan magikoa bertan dauden, geixerrak, fumarolak eta bar, Baiara berezi hau, belartzi bat, hortxe, bertako goi lautada hauetan, eta aipatu barra daukat, ez nik dio dalako, ez da? Aditu asko esaten dute, Lanmala laugarretikan kostaldera dijoan bidea, azken 100 kilometroak, kostaldean dago Eskogafos, dila munduan dagoen trekking politena. Eta benetan datoki berezia. Orduan, abiatzen zen Lanmala laugar Baiara hortatikan, bertako fumarolak eta, somatzen dezu, lurraren energi hori, Julio Vernek aipatzen duen zuen bezala, nola, somatzen dan, abiatzen zen bertatikan, eta hasten zara igotzen, Europan dauen glaziarerik haundienera, Vatnajökull. Orduan, petsa ezagun, ze haundia dan Vatnajökull glaziarea, nun, hartzen baldin baditugu, Europako glaziare guztiak bata bestean ondoan jarri, ez dira Vatnajökull bezaina handia. Eta beldurra, esaten dugu ez da, gure aldaketa klimatiko guzti hau, Vatnajökull glaziarea urtuko balitz, hiri asko eta asko hortxe kostaldean ditugunak, hilituko lirateke, urazpian. Orduan, ez dakiko gogoan duzuen orain dela 10 bat urte, Vatnajökull glaziareko bolkaia, berriro, aktibatu egin zen, sekulako beldurra, sekulako mamoa sortzen, gaina zen udara, bolkai horrek aktibo jarraituko balu, eta bertako izotzak urtu, zer gertatuko zen benetan. Hori izan zen, hegaldi asko bertan bera egatu zia. Europa osoan zea. Izan zen sekulakoa. Orduan, aipatu dugu, zaude Lanmala laugar Baiaran, hasten zara igotzen, Vatnajökull glaziare aldea, eta behin bertako izoz lautada horietan zoazela, hasten da momenturik ederrena. Kostalderako, azken 20 kilometroak. Eta azken 20 kilometro betan, zaude altura desentekoan, Vatnajökull glaziaren urak, izotzak hasten dira urtzen, eta sortzen da ibilbide bat, 26 ur saltorekin, zein baino zein ederragoa, eta amaiera da, Eskogafos. Justu, azken ur salto bat, 60 metroko altura duena, itxasoan antxerortzen dana. Benetan, zerkaldi magikoa, norbaitek aukera izango balu, nire gomendioa da noski, udaran joatean, batez ere maiatza, ekaina, garai hortan, uztaia, abuztuan berriro ere hasten dira, hotzak areagotzen,
eta benetan zerkaldi magikoa. Eta ez utzi taldea. Eta ez utzi taldea. Ez erori Angel Cuerdoren akats berdinetan. No? Nik kuriositate badakat, Angel. Aipatu zoi uztailean edo juntzinen eta pentsatzen dut gauak oso motzak izango ziren eta denbora luzea izango zenik. Nola egiten du gorputzari hainbeste ordu argiekin eta... Oso kuriosoa da, ez da, aipatu dugu ze biztanle gutxi dituen Islandiak, eta zoritxarrez Islandia da portzenteiki munduan bere buraz beste egiten duen, jende kopuru altuena duen, indize altuena dituen herrialdea, bai? Eta gorra azken finean, udara ez da oso erosoa, bai? Inor ez da juten Islandiara eguraldiaren gatikan, juten da bertara dituen paisai zoragarrien gatikan, bai? Eta negua bentan da gorra, ez da? Orduan, populazio gutxi duen lurralde hortan, nik aipatuko ditut, nire anekdotatxoa, ez da? Iritsi ginen Islandiara, lehenengo egunean, eta, hartzen duzu hegazkina, iristen zari Islandiara, eta izu, bidatzen duzu erlojua, egiten duzu ordutegi aldaketa, eta, zezara, kontu kontari, ez da, hau egin behar, eta bestea, motxilak prestatzen, zeharkaldiarekin hasteko, eta aurrera badoaz orduak, eta jartzen zu zerbait jaten, eta kontu kontari, eta baten konturatzen zaizu, kanpinen batean geunden, horko horiek ez aldira kanpinetatik atera, hortzetako zepilloarekin hortza garbitzeko. Konturatu ginen, gau guztia pasa zala. Egunaregia. Orduan, zeharkaldi azkenin antolatzen duzu, eta bere abantaiak ez da, zukin barezu, 4-5 bat ordu ibili, kanpinen antolatu, atxeden hartu, eta gero berriro segi. Orduan, ez dago gaurik. Orduan, zeharkaldi aldetiken oso erosoa da, egia da, bertako bizitzarako ez da, pasatzarena 24 orduko argitasun egunetatikan, 4-5 orduko argitasun egunetara neguan, gorra dala. Bida zepolita, zu Islandia oinez zeharkatzeari buruz ari ziren bitartan, gure lehiotatik ikusietela bikingo itxurako mutil rubio bat, erromes maskorra zemakin, orduan pentsatzet done jakue bidea itena izala, eta baita oinez, hemen, justo gure paretik, zepolita. Ez dakit, anedota moduan, bikingoak hemen onartuak dira, ez dakit garai batean, ez da, baina orain behintza bai, baina Euskaldunak orain dela gutxi arte ziren onartuak. Pentsa, Islandian, okerrezpa naiz, orain dela urte gutxi arte, bazegoen lege bat, noski, erabiltzen etzena, bertako legedian idatzita jarraitzen zuena, eta zan, Euskal bale arrantzale bat hiltzea legezkoa zela. Eta gogoan dut, uste dut Martin Garitano Gipuzkoako aldun nagusi zela, bertara bidaia egin zutela Gipuzkoako foru aldunditik, horren amaieraren sinadura egitera. Pentsatzen bale arrantzale gehienak Gipuzkoarrak izango zirelako, edo ez egito oso zergatik, baina eura joan ziren halako ekitalditxo bat egitera, ez? Hor bada kuriosoa ez da, noski, Euskal bale arrantzale horiek zituzten, ruta berezioetan, Islandia puntu oso esanguratsua zan, Orduan, hor bat zegoen, horabeteko konfliktu ez da, lurraietan, hor bertan bikingoak zeuden, hor leyenda oso esanguratsua badago, bertan bat zegoen Erik el Rojo, bikingoa, oso, leyenda eta saga bihurtu dana, ez da, garai bateko kondaira horiek sagak dira bertan Islandian, eta berak bidali omen zuen bere semea, Erik el Afortunado, ruta berriak bilatzea. Erik el Afortunado aurkitu omen zuen Groenlandia. Groenlandia bezala osatu da, Greenland. Orduan, Erik el Afortunado iritsi zanen bueltan, esan zuen, aita, harago, mendebalderako bidean badago lur gehiago. Orduan, Erik el Rojo esan zuen, bertan hotze egiten du. Nei balin baditugu gure biztanleak erakarri, beste izentxo bat jarri barko dugu. Orduan, hasi zan nola baiteko merchandisina, ez da? Orduan, ze izen jarri dizaiokegu lurralde bati erakargarri bihurtzeko. Green land, lur berdea. Baino esaten da, uste da, Erik el Afortunado, bere semea, iritsi otezan, Cristobal Colón baino desentez lehenago, estatu batuetara, Ameriketara bintzat, bere zeharkaldi hortan mendebalderako bide hortan izan ere, oso marinen abila zien, eta urtetan egontzan lehia hori Euskaldunen rutak eta bikingoen artean.
Eta luze iraun dute, ze bakaiu arrantzale gera, eta pentsa, Europan urte askotan Pasaiako portua izan zen bakaiu gehien sartzen zen portua. Bertatik Portugalera eta beste malekutara ondoren helaratzen ziren untziaiek, eta urte askotan, Svalbard uhartetaraino egiten zen ruta hortan, Faro Irlak, Norvegia eta Islandia bera izan dira bakaiu arrantzatzeko leku apropos edo indartsuenak, ez? Eta hori horien oso gutxi arte izan da, oraindik ere uste dut badagoela Pasaian bakaiurako bidea egiten duen ontzirik, baina garai batean ikaragarri pila ziren. Eta bestalde, bikingoetaz ari gara, baina goratu behar dugu aste honetan Juan Ignacio Artxoagarekin aritu garela, eta bikingoek Euskal Herrira ere egin zituztela bidaiak eta hemen aztarna asko utzi ere. Eta mitologiari dagokionez, sugar ez omen da ingurea da? Ez da, sugar bada. Gurea da, bale. Baina mitologia Juan Ignacio Artxoagaren zera, gairik gogonetako, gustokonetako da. Oso gureak, oso guretzat ditugunak, bai badirela. Mateo Txistu, Eskandinaviar legendatatik ekarritakoa da. San Martin Txiki, Basa jaunei bakizue, historia ez da, bota hundiak jantzita eta gari alepilaren gainean salto intzuna, eta hori ere eskandinaviar mitologia da. Erromatarrek hemen pasazuten, 500 urte ez da, gainea ez hartzean gehatuta, jaunda jabe, gezituzten autopistak, gezituzten... Bada orain pentsatuko duenik erromatarrak hemendik igaro zirenik, ere? Bai. Horrelakorik izango da, Egongo da oraindik, bai. Eta Iruñen egon ziren, eta Beleian egon ziren, eta egon ziren, Arditurrin kriston mehatzeak antolatu ziren. Bueno, erromatarrek alako aztarnak utzi ez, baina bikingoek gure kulturan, gure sinismenetan eta utzi zituzten asko, eta batzuk gaur egun hauetan bizi ditugunekin ere, eta ariotzarekin eta bestelakoekin lotutakoak ere bai. Juan Ignacio Artxoaga tarteka etorriko da gurera, euskal mitologiaren inguruan, eta beste hainbat gaien inguruan aritzera, antropologiatik eta kulturaren jatorrietatik, alako lanak egitera, eta noski, Angel Cuerdo ere itzuliko da gurera, bidei gehiago kontatzera, badituerako asko, baina... Eta, oinezkoa bai patu dugu, ez da, munduan dagoen trekking, ezagunetakoa bezala, baina, Islandiak eskaintzen ditu, beste 1000 faktore, esate baterako, irrasatxo jau, aztu nahi, jokur sardon badago, begiro ere bat nahi okulen adarretako bat, nun bertatik abiatzen dira izebergak. Antxe bertan ikusten duzu, izotz blokeak, nola itxasoratzen diren, eta hartzen duten itxasorako bidea. Gero badago bezitoki bat oso magikoa, dala askia izenekoa, dala krater erraldoi bat, nun krater horren barruan, dago beste krater bat, eta bi laku. Bat urotza duena, eta beste ur beroa duena. Hada, krater baten barruan, beste krater bat, urotza ur beroa, bentan toki, izugarri, eta gero noski, geisir, famatua, bertatik dator, geisirren izena, ur, papillak eta hori nun, irakitaren ondorioz azken lertu egiten dan, hortxe, zerura salto eginez, eta gero batez ere natura bere, bere dertasun osoan, ez da, biztan gutxi, bakardadea, eta ikustena natura, bere originaltasunean. Beno, Angel Cuerdo, plazar bat, gaur ere zurekin bidaiatzea, eta guk bidaia gure imaginariora edo gure kontakizunen gure kultura oralera egin behar dugu orain, ze Maider Altzelaik bidali digu, ipuin eder bat, beldur giroan murgiltzeko, eta gainera, berak iragasli bat entzundakoa da, baina egiazko historio batean oinarritutako ipuina da, benetan gertatu zen hau, beraz, Angel, eskerrik asko, eta nire baduzu entzun gurik. Eskerrik asko zuei. Nire maite zaitutoi konpartitzeagatik. Istorio hau,
Euskal Herriko herri txiki batian gertatu zen. Herri hartan, bazen eskola bat. Egunero 100 ume joaten ziren eskola. Baina eskola izan aurretik, jauregi bat izan zen. Jauregi eder bat, jende dirutsuaren etxea. Imaginatuko duzuen bezala, wow, ederra zen polipolitxa, egurrezko teilatu ederra, egurrezko eskailera zabalak, gela zabal eta eder handi pila bat, galeria eder bat kanpoan egoteko, jardina, animaliak egoteko lekua, eta gaur egun eskola bihurtua, eskola izateko konponduta eta txukunduta. Etxe horri buruz historia asko entzuten ziren herrian. Denetarik, 2 famili pasa izanak ziren jauregi hartatik. Beraz, historia handiko etxea zen. Mari andereñoak egunero goizeko 7:00 zabaltzen zituen eskolako ateak. Laster etorriko ziren aurrak jasotzeko eta guztia prestatzen zuen beraiek etortzerakoan guztia ondo egoteko. Marik eskolako atea irekitzen zuenean, bakarrik egoten zen bertan. Etxea ilunetan. Azkar atea ireki eta argia pizten zuen. Eta orduan hasten zen, guztia prestatzen eta tita, dena prestatzen zuen, aurrak etorri orduko. Batzuetan, etxea hain ilun eta isilik, aurkitzean zirrara bat sentitzen zuen bere bizkarrean. Zeren isiltasunean soinu asko daude, eta bestalde gauza guztiak entzuten zituen. Egun batean, Marik egunero bezala, atea ireki zuen. Azkar argia piztu, eta gauza prestatzen hasi. Horrela zebilela bapatean iruditu zitzaion soinu bat entzutea. Kolpe bat lehenago. Zeozer lurrera erorik balitz bezala. Pentsatu zuen, gaur eguna izetsua, udazkeneko eguna izetsua da, leihoak dinbidan badabitz, eta zeozer eroriko zen, kanpoan auskalo. Ez zion kasurik egin. Baina bapatian, negar baten soinua entzun zuen. Negar bat? Nire irudimena izango da. Egunero hemen zenbat negar, zenbat algara egoten dira. Nire buruan sartuta egongo da. Eta jarraitu zuen bere gauzak egiten, baina negar horrek, soinu horrek jarraitzen zuen. Eta iruditu zitzaion ganbaratik zetorrela. Etxeak 3 solairu zituen, eta goian ganbara txiki bat. Pentsatu zuen igotzea ikusteko, ea zer ote zen hori. Eta hasi zen eskailera igotzen. Eta igotzerakoan egurraren soinua entzuten zauen. Heldu zen lehenengo solairura. Jarraitu zuen igotzen, leihoak dinbidan baka entzuten zituen. Haizearen ufa. Jarraitu zuen igotzen, eta ia, 3. solairura heltzean, txorrotaren tanta entzuten zuen. Heldu zen ganbararen atera. Iruditu zitzaion bertatik zetorrela, negar hori. Orduan, atea ireki eta azkar argia piztu. Eta negarra isildu zen, atea ireki bezain pronto. Ez da ezer gertatzen. Han, begira. Hori da entzun dudana. Panpin bat lurrean erorita. Erori egingo zen eta... irudituko zitzailan haizearen soinuan negarra zela, ze gauza. Guzti hori pasazan Mariren burutik.
Hartu zuen panpina, Pinotxoren panpina zen, eta bertako apal batean utzi. Argia itzali, atea itxi eta joan zen. Egun hartan, aurrak heldu ziren, eta beti bezala, etxea garrasiz eta zalapartaz bete esan. Hurrengo egunean ere tokatu zitzaion Mariri atea irekitzea, goizean goiz. Egun hartan bere bizkarrean zirrara berezi bat sentitzen zuen. Atea ireki zuen, argiak askar piztu, eta gauza prestatzen hasi bezain pronto. Berriro ere, tamba, lurrean soinu hori. Eta segido, negarra. Hasi zan, berriro ere gora igotzen. Jakin nahi zuen zer gertatzen ote zan, lehenengoko solairura igo, eta geroz eta osenago entzuten zuen. Bigarren solairura igo eta osenago oraindik. Hirugarrenera igo eta bai argi eta garbi, ganbaratik zetorren. Joan zen ganbarara. Bi aldiz pentsatu gabea atea ireki eta argia piztu zuen. Antzegoen berriro ere Pinotxoren panpina lurrean botata. Hartu zuen eskuetan. Eta pentsatu zuen, bera jaitsiko dut aurrek berarekin jolastu dezaten. Horrela ez da berriro ere eroriko. Argia itzali, atea itxi eta joan zen. Eta egun hartan aurrei eman zien jolasteko. Eta eguna beti bezala zijoan aurrera. Aurrek Pinotxo panpinarekin gustora jolastu zuten. Baina lako batean aur bat, geldi, somatu zuen. Marik, galdetu zion zer gertatzen zaizu. Eta esan zion andereño, ganbaran soinu bat dago, zeo zer entzuten nahi naiz. Ematen du haur txiki bat negar ez dagoela. Marik ezin zuen sinetxi, bera etzen bakarra, negarra entzun zuena. Orduan, Pinotxoren panpina hartu, eta goraino igo zan, zabaldu zuen ganbararen atea, eta Pinotxo panpina apalean utzi zuen. Atea itxi, eta egun hartatik aurrera, ez zuen berriz Pinotxo panpina bertatik hartu, eta saiatu zen beti leku berean egotea. Egun hartatik aurrera, ez zuen berriz negarrura entzun. Kontraesanen zale dira, hortan ez dago dudarik. Jon Martinez txikik esan du lapoiak eguneroko bizitza ulertzeko giltza eman diola, eta Oteizak berriz euskaldun existentzia barneratzeko. Ez lasai, ez gara existentzialista jarriko. Ez gehiegi behintzat. Ez dugu gaur Hume gurera ekarriko. Edo bai, gu ere kontraesanen zale. Saio Arroyo zientzia politikoetan lizentziatua da eta garapenerako lankidetzan espezializatua, baina bere bidea beste nonbait eraiki zuen, belarden da batean, antzerkian, irratian antzerki egiten. Akaso artea ere badelako politika, atzo Pantxikatelleria kontatu zigun moduan dantza politikoa da, zentzurik zintzuenean. Eta hori sormenaren edozein eremutara eramatea agian iraultzaren muina. Bakarrik aritutakoak biak eta elkarren laguntzarekin, edo elkarri aldatuz, aldatzen laguntzen taldea osatu dutenak. Oteiza ezberdin gizartea lanarekin sarituak, ispilu antzeslanarekin 50 emanalditik gora egindakoak, amets zirkoa salgai 3. obrarekin, egon oso gaurkoa den amets egitearen zailtasuna agerian utzi zuten, eta birritan bortxatu azken proiektuan murgildu dira guztiz gure gizartearen arazo gordinenetako batean. Politika beraz, egiten dute, hitz larriz, eta iraultzaile xamarrak ere badira. Bigarren kafe hankaz gora jarri nahi baduzu ere, jakin ongietorriak bazaretela biok. Jon Martinez txiki eta Saio Arroyo gurean dira,
Bioi arratsaldeon eta ongi etorri. Arratsaldeon eta esker mila egin dezuten ongi etorri eder honengatik haze sarrera. Polita eta ederra benetan bai. Saiatzen gara zuen bizitzetan zertxo bait murgiltzen, zuek ere gurean murgiltzen zareten bezala. Lehenengo galdera berriz ez da originalegia. Nola ezagutu zenuten elkar, nola sortzen da bien arteko elkarran hau lehenengoz. Eta erantzun behar duenak erantzuten duela, hurbildu beldurri gabe mikrofonora, Mankomunean lagun bat genuelako, ezta? Eta orduan lanean nengoela beste lagunarekin, orduan ezagutu genuen elkar, eta ez dakit asbinenean ere ezote ginen hor elkartu, eta hor ezote ginen hasi hitz egiten elkarlan bat egiteko, bai? Bai, 2011an, eta gero gainera badakit lehenengo bilera ofiziala zeren hori beti oroitzen naiz dokan egin genuela, gainera niretzako areto hori oso garrantzitsua da, 1000 gauza antolatu ditut, baita ere antzestu dut nire historia guztiekin, eta hortik hegazkina hartu genuen eta gaur arte, ez dela gutxi. Bueno, ni privilegiatu naiz, ikusitut uste dut antzeslan guztiak, gaur falta dena ikusiko dut gaur gauean, saioren bat ikusi baino gehiago errepikauta eta ispilua. Antzerkia ispilua bada, zer ikusten da, eta zer ez da ikusten euskal antzerkian? Zer ez da ikusten? Bueno, nik uste dut euskal antzerkian oso ezberdinduta dagoela, bai oso profesionala diren antzerki taldeak, eta hortik behera edo beste alde batera gauden antzerki taldeak, ezta? Eta gure kasuan behintzat, zeren ez da konparaziorik egin nahi, ezta? Gure kasuan behintzat, bihotzetik ateratzen zaigun antzeslanak eta ideiak azten gara horiek murgiltzen eta nahazten eta papereetan dantzan jartzen eta gero taularatzen ditugu pretentsio bakar batekin gure barrua asetu eta publikoari euskarazko zorkuntza bat eskaini eta alik eta Euskal Herriko txoko gehienetara joan Donostitik hasi eta Burgiraino. Bueno, atentzioa deitu digu zuen antzetanetan ez dela agertzen inor zuzendaria bezala edo aldatzen laguntzenek zuzendu duela. Zuek zarete autozuzenketa egiten duzuenak, nola eragiten du obrari, nola eragiten dio obrari prozesu horrek? Bueno, azkenean eragin handia du, ez? Talde txiki bezala mugitu beharra ere, bere zailtasunak ditu, zuzendari bat izatea izugarrizkoa da, baina ez da erresa izaten, horrela talde txiki batentzako, baina bestalde ere, gure artean egiten dugun lana, egiten du aktore bezala elkar gehiago ezagutu, eta aldaketak esateko garaian ere onartu egiten ditugu. Ez da erresa, baina oso bide polita da. Eta bata besteari begiratu beharra, eta grabatu, eta grabazioan ikusten duguna gero esan. Eta, ez dakit, horre elkarlan potente bat sortzen da. Eta, aldatzen, laguntzen, laguntzeko prest beti zaudetela argi dago, baina aldatu zarete hasi zinenetik edo berdin berri jarrentza ziate. Bueno, gure burua bai eta zorionez, uste dut ja gure antzerki taldearekin 100 emanaldik gora egin ditugu, ja 130 piko edo, eta orduan Euskal Herria ezagutzen juten zara, eta ni monologoekin igual ja 500 emanaldi baino gehiago egin ditut, 18 urte hauetan, eta zorionez Euskal Herria ezagutzen duzu, gainera nik ezagutu nahi dudan eran euskaratik eta euskarara eta euskaraz bizitzen, laguntzen eta alik eta txoko goienetara juten, atzo deitu zidaten ere baina Iruñara juteko leku txiki batera AEK-ko ikasle batzuei nahi ditelako sorpresa antzeko bat egin eta beti esaten dut baiet, zen uste dut nire bete beharra dela eta nire inkuzuna dela euskara behar den leku guztitan, txiki area doala, ez? Eta gure antzerki taldearekin berdin. Eta, barkatu, zein zen galdera? Zenbat aldatu gara. Aldatu zarete. Orduan, aldatu gara... Berdin jarraitzen zaten argi dago. Bai, burua juten dela igual, hori da. Baina, heldutasun bat joaten zara hori. Esan nahi duena da, esperientzia ingarrantzitsua da bizitzan, igeltxoroa izan da, fontaneroa edo abokatua igual zait, edo medikua.
beti nahiago dugulako mediku bateko operatzea 20 urte daramatza apendizitiak egiten praktiketan dagona baino, ez? Ba, hemen ere ikusten dugu zu urteak pasala arduratsuago goten zara, esperientzia gehiago hartzen dituzu, eta baita ere herramienta gehiago hartzen dituzu, eta jendeak erekin ze konexio edo euskal beharrak zeintzu diren asetzeko ere bai sortzen da hor feedback back, eta nik uste dut hori da nire kasuan mintzat erakutsi nahuena. Eta gero ere erronka berriak ditugu talde bezala, ez? Eta adibidez badaude gauza batzuk talde bezala hasieran hasten zarenean, ispilua Oteizarekin eta gero ispiluarekin elkartu ginenean, hasieran gauza teknikoa dira, baina garrantzitsua da talde txiki bazarenean. Argiztapena. Lortuko ergo argiztapena, eta norbaite jarriko ditugu argiak. Zirkoan sartu ginenean esan genuen, hau ja a lo grande, esaten dan bezala, izugarrizko karpa, 16 mozorro, gauza pila, furgonetan ezin kabitu, beste argi batzuk, eta oraingo honetan ja ez da bakarrik argia, eta argiak entzutekoa ere, txiki diseinatuta egoitzekin batera, faktorikoekin batera, non jarri ze soinu, ze pentsamendu dauzkaten bai fiskalak edo bai nagorek, gauza asko dira, argiztapena dijoa entzuten duzunarekin batera, orduan, hor talde bezala erronka teknikoak ere aurrera egin dute urte hauetan. Ni jolas bat okuritu zait. Guk hitz batzuk botako ditugu, eta zuek hitz horiekin burura etortzen zain zuen lehenengo gauza erantzun behar dezue. Ados? Inigo zuaztezea? Iasiko naiz? Venga. Adibidez, saioarentzat. Saioa. Aroxalik ere, kurrin. Santo Tomas eguna. Begira, niretzako obra txiki maitagarria. Gaina, nik antzerkia egiten dudanean, edo idatzi ditudan gauza gutxitxoekin beti izan naiz, eta maiek eta txiki badakite, oso barrukoa, beltza, kaosa gustatzen zaidana, eta Arroxalirekin ere atera nuen nirea zen guztia, ez Arroxalia aurkitzen zan, Santo Tomas egun batean galduta, eta bapatean hortik ateatzen zan, amets bat zan, baina realidadea zan, eta txiki lagundu zidan, eta gure taldean hau oso garrantzitsua izaten da. Ni joan egiten naiz ez dakinoa, baina txiki beti ekartzen du mundura, eta esate saioa. Bai, oso polita, baina ez dut ezerrez ulertzen beno. Orduan Arroxalik izatzigun nola lan egin, ez? Urrengoa txikirentzat, hitz hauek. Evaristo, La Polla. Bueno, visionariak? Bai, eta orain harritu nau, nola historia hau, beti zatu, ez da Evaristori etzaio okurritu horrelako abesti bat egiteak COVID-aren asunto guztionekin eta virusaren asunto guztionekin menetan. Bai, bizitza ulertzeko era bat eta niretzako errealitatea eta egia beti aitu diote esaten talde horri eta pasaden urtean bira egite dute, beti bezala kotxean naiz eta bestiak entzun edo kontzertora jun, ikustezu, errealitateak zoritxarrez berdin jarraitzen duela, visionarioak zirela, beste talde batzuekin bezala, eta zoritxarrez ere, abestiak nere ilobak 30 urte ditunean, 20 urte barru ere bai balioko dutela. Hori da... Atemporalak. Izango da Ramunen Rivera bezala, baina salve, deskeria. Horrela. Hacia el hombre. Hoy el arte no está en los museos, el arte tiene que estar en el hombre, entendemos, en el hombre, no aquí no pinta nada esto a través de los maestros y demás, un niño nuevo. Eta Oteiza txiki? Zein da Oteiza edo Oteiza hori? Oteiza hori niretzako izan da oso garrantzitsua Euskal Herria era politiko batetik ulertzeaz aparte, egoera oso sentimental eta Euskal Herria eta Euskara barrutik eta lurretik ulertzeko era bat, zeren Oteiza zan eskultorea, antropologoa, ideologoa, politikaria, gero kulturan, denetatik landu zuen eta oso pieza garrantzitsua antzerki munduan sartzeko eta orain egiten ditudan eta hartzen ditudan palizak askotan lanetik atera ez dakin orain jun emanaldi bat egitea eta bueltatzen naizenean baina pozik emanaldia ondo atera delako, bai beti gogoratzen naiz Oteizaren hitzak eta sentimenduak eta esaten dut. Hau egiten jarraitu behar da. Eta nik saioantzat, beste bat. Irratian ere antzerkiak badauka bere xarma, orduan, hitzonekin. Bueno,
bi hitz hauekin. Mondo Bambalino? Bueno, Mondo Bambalino izan da niretzako oso gauza berezia, Inkorekin lan egiten dut, eta aukera izan nuen berarekin lan egiteko, berak egiten ditu gidoia, Radio Nazionalean La Sala programa ateatzen dira, eta hilabetean behin. Eta izugarria da, berak idazten dituen gidoiak irrealak dira, baina hain realak era berean, eta berarekin ere radioteatro egiten dugu, beraien kuadrilen artean egin dute jende multzo batek parte hartzea, eta zuzenean ere egiten dugu, eta izugarria da irratian, eta zuzenean begiak itxita radioteatroa entzutea. Da plazerra, eta egitea da plazerra benetan. Nahi duzunean. Bai. Ba, bitxu. Oso ondo, bai. Pasa egin da. Da gainera bera lasi gelditu da, como si nada. Ez nago errespetatu, pasa egin da. Joan egingo naiz. Ni banoa. Honeko txorrota berriz irekin nuen. Urtrago bat hartzeko asmoz. Hemen arrastoak nabaritzen bainituen oraindik. Orduan bera nire atzean agertu zen. Begira dartxan nuen, eta izpiluan ikusi nuen bere isla. Izoztuta gelditu nintzen. Gogoratzen dut, ez nintzela mugitu ere egin. Soilik begira da altxa, eta hor nuen nire atzean. Entzuten ari gara, zure azken lanaren teaserra edo promo entzuten ari gara, momentu batean aldatzen laguntzen taldeak, bapatean, realitate ustelenean sartzen zarete, ez? Berritan bortxatuak. Nola sartu zineten movida honetan? Txiki hasi izan. Bai, bueno, 2016an beste antzeslana bukatu genunean, pasada zoritxarrez beti goratuko dugun Iruñako talde bortxaketarena, eta orduan, uste dut Euskal Gizartean horrek inpaktu handia eta zartako handia eman zigula esanez. Ostra, hau ere hemen gertatzen da, gainera jaietan, jendeak uste duenean eskubidea duela edo zer egiteko, eta ere bai, udara horretan bai, gertatu zen beste kasu potente bat izan zela, Eibarreko jokalari batzuk, gainera Donostiako neska bat, eta abarra eta abar, eta, bueno, gainera pixkat gertu tokatu zaidan hori, eta hor ikusi nuen gauzik potentena izan zen, nola jendeak viralizatu egin zuen bideo hori, jakinda, zeren Donosti ez da oso handia, jende askok zekien emakume hori nor zen, eta orduan horrek ere asko inpaktatu ninduen. Eta urte batzulenago, Nagore Lafajeren kasua mediatikoki ere oso potentea izan zela, guzti hori, ensalada guzti hori, hasi nintzen gauzak interneten begiratzen, irakurtzen testigantza pilo bat, eta ja bide bat ikusi nuen hortik jun nahi genuela, eta ere bai, argi genukan ere, estilo aldaketa bat nahi genuela pasaden antzeslana amezirkoa salgai humore absurdoa zelako, eta orain drama potente batean sartu nahi genuen gu aktore bezala ere beste herramienta batzuk lantzeko. Eta gainera ere, hitz egiten eta txiki planteatu zuenean gidoia, hasi ginenean gehi hitz egiten sakontzen konturatu ginen edonori gerta dakiokela. Eta txiki planteatzen duen gidoia ez da hain norbaiti gertatu zaio zer bortxaketa, baina izan da, la bankada, ez. Asko ere gauza sinpleago batetatik gertatu daiteke, eta gertatzen da. Aipatu dituzue La Manada, Nagore, Ibarreko jokalariak, horrelako oinarri ilunekin sortzeko prozesua nola izan da? Egon da argirako tarterik sorkuntza lanean? Argian ikuste dut, gehiena ikusten ari garena orain emaitzarekin, guk antzerkitalde bezala, sartzen dugu herramienta tresna guzti horiek, hasi testutik eta azken fokora arte, egiten dugun lanketa guzti hori zuzenean jartzen dugunean oholtzan, hor bukaeran dagoen emaitza, gertatzen ari zaigulako hori guk erabat xokeatuta bukatzen dugulako, eta publikoa ere bai, eta hori uste dut izan dela niretzako behintzat gehien bete nagoena. Bai, hori horrela da, gainera ere entsaiatzen joan garenean obra gogorra da, ez dugu gezurrik esango. Baina ikusgarria oso gertukoa da.
Orduan nik uste sentimendu eta sentsazio asko sortzen dituela jendearengan. Eta gugan ere. Eta txiki dioen bezala, oain bukatzen danean antzezpena, gu geu ere bukatzen dugu pixkat zorabiatuta bakoitza bere munduan, eta ikusten dugunean jendearen erreakzioa horrek esate dizu bide honetik goaz. Hau behar da. Eta jendeak ikusi nahi du. Nola bultatzen zeate gero, esan dezuten bezala, zuentzako ere gogorra da, eta imaginatzen dut, emozionalki baita, implikatuta edo nekeza izan behar dula, gero bueltatzeko berriz. Begira, ni... Ez daukago diru asko eta kotxe berdina bueltatu gara. Bueltatzen gara, eta korrika eta bokata bat gainean dugula. Hori bai, eta lapoia rekord numarki. Ez baina azkenean ikuste, nire esperientzia izan da, igual entsaioan zehar bai komentatu izan dugula, entsaioa bukatu eta lehen besarkatzen ginenean, hainbeste ez oain bezala, faltan botatzen dela. Bukatu eta ez dakizer, oain bukatzen genuen eta bakoitza pixkat, elkarrekin, baina bestera batetara. Baina gero ja, behin hasizarenean eta pertsonaia barruan duzunean, gaina gidoionekin niretzako erresa izan da, horregotea, nagore izatea eta esaioa, ez du sufritzen. Nagorek bai sufritzen du. Nik ez, nik bukatzen dut eta daukat neke fisikoa, baina ez dut inolaz ere emozionala. Naiz eta aneon eta biok negarregin, txiki genio atera, dana ateatzen saiatzen gara eta uste ateatzen dela, baina fisikoan bihurtzen da. Aktore bezala ez da emozionalki ez duzu eramaten. Bestela ezingo gineateke bixi. Baina bai sentitzen dugu eta pila bat. Pasada bat, pertsonaia honekin eta txikirekin. Akaso ez dira kulturarentzat garai honenak, ez dakit kultura garai honegiak edo kultura minoritariak behintzat garai honegiak izan dituen inoiz, baina okerrez panaiz, lehen aipatu duzu dokantzokia, duela gutxi aritu zarete bertan, gaur ataunen izango zarete, eta aurrera begira ere, ora agertzen dira Arbizu, Aduna, Bastero Andoainen, Mikel Asagastianoetan, Tolosako kulturetxea, Iruritako kulturetxea, Igorreko Lasarte Aretoa, Mezketako kulturetxea, Ondarru, Getxo, Bergara, Markina, Arrigorriaga, tira, horrela ikusita, oz pixka bat ematen du, ez? Ez dakit gero barrutik nola bizitzen. Bai, gure kasuan bai, eta esan dezuna, gu underground gara, gu minoritarioa gara, eta orduan, ja 30 juten badira, nik beti bihotzez eskertzen dut, eta monologotan ere bai, ja 20 niretzako, ja da, zenbaki polit bat, eta eskertzen dut 20 pertsona hoiei, edo 30 edo 40 hoiei, zu ikustera edo zurekin zerbait artekatzera etortzen da, ez? Momentu guretzako oso religiosoa da. Eta hori elkarbanatzea publiko batekin guretzako kristona da. Eta guri azkenean, hori, minoritorio gara, eta ordun emanaldiak, foro gutxia horekin, guretzako beto, ez ere, 50 bat, 40 bat, etorri ezkeo, gu pozik. Eta orain gainera uste dut azkeneko emanaldietan gertatzen ari zaiguna bai antzerkiarekin eta baita niri monologiekin ere bai ikusten duela igual jendea gozea duela kultura ikusteko edo deskonektatzeko edo baita ere orain da sozialki beste jende batekin elkartzeko kulturara jutea, ez? Hori Europako beste herrialdetan oso normala da, ni beina entzun nuen Txekian edo kuadrilla borrokatzen zuela ostiralean ze antzerkira juteko. Eta nik izan, non da hori? Nire kuadrilla horrelakoa nahi dut, ez? Orduan, hemen igual pixkat orain, behintzat guri gertatzen ari zaigu eta ikusten dugu, ez? Goazela eta jendea gogoz eta gozearekin dagola. Bai, guztiz. Lehenko handokan ere, hasi ginenean birarekin berriro etxeetan sartuta egon ondoren usurbilea joan ginenean, gainera ekiza zegoen ere, izan zen, pasada bat, jendea zegoen gogokin, gero musika entzutea zuzenean izan zen plazerra egitea, maskarak bapatean desagertu egin ziren jarrita zeuden, baina fisikoki edo desagertu egin ziren, hasieran beldurra ematen zuen, ez, hor gaina erdian ginen eta ikusi nuenean, baina ez begiek hitz egiten dute, eta asko uste baino gehiago, eta ez dakit da, beste erabat. Kaso zuek antzerki gintzatik eta ez, gestualitatearen oso zale eta aditu zaretela, ikasi dugu, ez da berri honegia kaso baino, begien espresioidadea berrirakurtzen, kaso hor zerbait garatu dugu, ez? Bai, ni goratzen ez usurbilen, ni hasieran jendea sartzen danean, ez den ardian. Eta hor gaina denbora luze egon ginen sartu arte, ezagit, 15 minutu dugu. Eta jendea ikusi nuenean hasiera esan, ze gogorra, tapatuta dute aurpegia, eta bapatean ja begietan ikusten zian malkotxoak, dirdirrak,
ez dakize, dana ikusten zen, dana. Beste era batetara ikuste duzu mundua ere. Mundu da? Bai. Orain dela gutxi esan zuen, ez dakit, ozuk edo nork esan zuen, ez dakit, elkarrezketa baten irakurri dute, esan duela clown oso famatu batek maskarillaren ezin duela asko iraun munduan barrea tapatzen duelako. Eta hori gizarte eta mundu batean soportauko dela. Baina polita irudituzera eta uste dute egia dela. Nik uste dute igual galduta geneukan begietara begiratu. Eskotan bizigaren garai hauetan dena teknologikoa dena ez dakizai aztugu ez da begidatzen elkar begietara. Eta ez dago esterik. Ikusi nahi badezu bestaren aurpegia bere begietan dago. Eta nik aipatzen dudan bezala, zure arima dago besten begietan. Begiak dira arimaren ispiluak begiratzen duenarentzat. Bueno, ze goza derra kontatzen zigun. Maik, aldatzen laguntzenen amets zirkoa funtzioa horregonda ez tenioz geldituko, oraintxe birritan bortxatu ikuskizunarekin leporaino sartuta, baina banbalinen atzean zerbait mugitzen ari da? Bada beste zerbait forma hartzen ari dena pista nagusira ateratzeko zai edo? Bueno, nire kasuan behintzat, nik proiektuak hartzen ditut azkenekoak bezala eta gustatzen zait hori pentsatzea, eta pentsatzen dut, benetan, pentsatzen dut saioarekin, hau egingo duela azkeneko proiektua, eta orduan honekin atope ibili behar garela, emanaldiak egin behar ditugula, alik eta txoko gehienetara juten, eta honekin gozatu behar dugula. Igual gero dator bat, beste gauz bat, segurazki bai, baina ez zait gustatzen hori pentsatzea, gustatzen zait hau dela azkena, eta orain ezin dut pentsatu beste gau batetan, zeren ja hori lana, hau, eta ja ez daukat ja bizitzarik ez da komunera juteko, ezin dut pentsatu. Bera saioa hortzutziko dugu, edo zuk erantzen nahi duzu hortzutziko dugu. Ez berdin pentsatzen, tope honekin orain bai beti. Esan duzun bezala, bagigu presak ibiltzen zatela, baina mesez, saioa, joan baino lehen oparituko diguzu irratian antzerki horren antzeko zerbaiten zatitxo bat? Laguntza barba erzune apuntatzen nahi zeu. Zurekin, aldu. Nei maiek esan dit hau gertatze bazan piano jo bar nuela. Bai, primerakoa izango litzateke. Gidoian jartzen dugu, nik nahi dut piano jo. Nik jakina edet zaioa zergatik aukeratu duzu testu hau, hemen, leheno telefonoz eta gelditu gara bat, saiatuko ginen horrelako antzeslantxo bat, edo, piezatxo bat egin irratian zuzenean, musikatua zuzenean, eta bertzeateatzen dan. Baina, atentzioa ditu zergatik testu hau. Begire, Alaine Agirreren odol mamituetako zatitxo bat aukeratu du zergatik. Azteko izugarri gustatzen zaidalako. Alaine Agirre asko gustatzen zait. Eta irakurri nuenean odol mamituak izan zan lagun baten bidez, esate zeni beti izan naiz, balen komentatu duan bezala, erraietakoa, barrukoa, beldurrak eta alainik esaten duen bezala, gorriak eta koloreak ikusten dituena. Eta txikik gidoia egin zuenean, bazegoen zati bat nun Nagoreren pentsamendua agertzen zian, eta esan nion, opa ditu nion, odol mamituak esan nion, bitxu eske, Nagoreren pentsamenduak ere hemen egon daitezke. Eta, pixkat ere lagundu zigun Alainek, eta, horregatik ekarri dut, eta noizbait zerbait egitea honien inguruan gustatuko litzaidalako. Beti daukat hor liburua. Txiki, ikerketan eta pentsatzen testu pilo bat, epaiketatik, edo saioak esaten duen bezala, horrelako altxorra sartzen dira gidoian, eta apokrifoak ze testo gelditu dira testoz kanpo, edo seguro material pilo bat egongo dela azkenean ez dela sartu, eta interesgarri oso. Bai, hombre, bortxaketarena jorratzeko 1000 ideia zeuden, eta azkenean pixkat ere guk jodegu gau batean gertatu daitekena eta pixkat parrandan irteteko lehen momentutik justo zorigaitzeko momentu hori bortxaketa batean bukatzen dela. Baina kasu pilo bat gehienak esango nuke gertatzen dira beste ez zai gustatzen hitza erabiltzea, baina pixka bat jendeak ulertzeko beste maila bateko bortxaketa bat, ez? Hau da, ez dena bukatzen penetrazioko bortxaketa batean, baina bai gertatzen direla bortxaketa ugari beste maila batekoak. Eta horrekin testu guzti horiek eta horri idatzita zegoen material guzti hori alde batera utzi da, baina uste dut gero antzeslanean bai jendeak ulertzen duela
komentari batzu daudelako horren inguruan, eta baina gauz asko bai baztertu genituen, baina ez niri zaitere gustatzen antzeslana ordu bat baino gehiago edo egitea, zeren ni antzeslan asko ikustea joaten naiz, eta oso zaila da niretzako antzeslan bat ja ordu batetik aintzin nire komunikazioa eta nire sentimenduak hor borborka egotea ez dakiz zenbat luzaroan zehar, ez? Eta orduan gauzak endu genituen, baina emaitzarekin kontent. Zinko, beha? Nola, Iñigok pianoa jo nahizun, nahi tokatu zait hemen mai hontan egotea, eta ez dut ondo kontrolatzen, baina bueno. Venga. Aurrera. Haize parrastada batez, leihoak ireki direnean hitzartu zara. Beste noizbait, bihotza eta upaka edukiko zenuke zustekoagatik, baina eguna daramatzazu, zeure bihotzaren arrastori gabe, arnas hotxiguarik. Isilik daukazu bihotza. Agian hilik, baina orduan, zer egiten duzu hemen? Kanpoko zurrunbiloaren barruan zaude, eta zeure barruko zurrunbiloaren kanpoan. Nondik? Nondik zer? Nondik datorkidan hau guzti hau? Zer esan nahi duzu? Zergatik gertatu zaizun hau? Bai, zergatik. Zeintzu dire motiboak? Nondik? Zein momentutan sakatu nuen botoia? Zeinunetan irten nintzen erraietik? Noiz hasi nintzen itotzen zergatik? Zergatik niri? Eta malkoak masaietan bera labain eginez. Haiek ere erraietik irteten. Neure moduan. Ezin dugu jakin. Apunto suma dezakegu zurea eragin duten faktoreak ez direla genetekoak izan, baizik eta inguru girokoak, baina inoiz ez da zehaztasunez jakiten. Baina zer da zehazki gertatu zaidana edo neure buruari egin diodana onaino heltzeko? Ez da zure errua. Noren orduan. Eta hotxean nabaritzen zait haserrea puzten doakidala. Gurasoena? Irakasleena? Txikitan eskolako patioan pilota aurpegira jaurtitzen zidan umearena? Ez da inoren errua, eta aldi berean guztiona da. Zer da gertatu dena ni hemen horrela egoteko? Eta W doktorea zutundu eginda bulegoko atea isteko. Nire aldarriak kanpotik entzun ez ditzaten. Baina alare, esadazu argi eta garbi, zergatik? Ez da zure errua, apunto. Badakit ez dela nire errua. Ez da zure errua, apunto. Badakit. Eta ezin diot begietara begiratu. Arestian egin dudan moduan, desafio eginez. Horren ordez, soinean daramatzadan etxeko zapatilei begira nago. Malko bat erori zait, zapatillako lore baten gainera. Eta lorea berpiztu eginda, negarrak ureztatuta. Ez da zure errua, apunto. Hitzak belarrian taupadaka dituzu. Errua burrundaraka. Errua burrunbaka. Eta konturatu gabe barruraino sartu zaizkizu. Eta oihartzunei aldarrik ari zaizkie. Zure barruko hormen kontra, pilota partidetan bezala, atzera eta aurrera. Errua. Berbaren letrak banandu, eta zure gorputzaren barruan sakabanatu dira. Organoetan irtzatuz, itxatxiz, zulatuz. Odola darizu barrualdean. Gorria. Pandemonioa.
Podcast plataformetan entzungai. Naiz irratia. Gaur pandemonioan Ibai Luke. Birusak berak, konfinamenduak edo oraingo normaltasun honek. Nola daramazu? Kanpora nindoan bizitzea, kanpora Euskal Herria, baina, nire herritik kanpo, eta harrapatu ziren gurasoen etxean, orduan, psikologikoki izan da oso gogorra. Batez ere hori, zure bizitzaia danen, etxetik kanpo 5 urte eraman ondoren, eta zure bizia da bizi queer bat, da bizi aske bat, da bizi bat nun erlazio sexoafektiboak eta zurekiko harremana beste erabatekoa dan. De repente aurkitzezea hori, zure gurasoak dauzkate 70 urte eta 60 urte, kontatu barri ez ni etxian takoietan ibiltzen naiz, zekarera ezin ez atera edo ezin naiz festa batera juntakoietan, eta takoia jarri nahi ditut, eta etxean ibiliko naiz takoietan, ez? Gertuen eta errexen ikusten dudana itxeko eta nahiko garbi daukatena, bat izango da interbentzioan nun tatuaje bidez, jende ezberdina gonbidatuko dut nire gorputzean, nire azalian, 13 enraia jolastea. Eta, hau izan da pixka bat pandemia egoeran, izan dit nire denbora, ez, eta pentsatzeko, hau da, ni zer egin nau hola izatea, zergatik naizola, zergatik ditut X konportaera, kanpotikan jasotzen dituten input batzuei, edo jendeak dauzkan nirekiko harreman batzuei, eta zergatikan daukat nik horrelako erantzuna horiei, ez? Aldatu da bisibilizazioa alde batetikan. Eta bisibilizazioa ez daukagun momentutikan ez gea existitzen. Eta orduan ez gean existitzen dentikan ezin dugu harremantu. Eta hau dijoa lotuta jende queer guzti honekin, queer izaera badaukaguna, edo, behintzat, masaren eta binario honen barruan sartu ez gaituzten guztiona. Bildurraren politikan sartuko gara berriro eta ez dugu egingo ezer zuek ez dutulako nahi. Ez gehalako zuen kanonetan sartzen, ez gehalako binarismo hortan sartzen, ez daukagulako lan finkorik, ez daukagulako bikote finkorik, ez daukagulako seme-alabik, ez daukagulako txakurrik. Ezin dugu kalera atera. Naiz irratian zaudete eta hau pandemonio bat. Es lo que tengo, y yo no creo en Dios, es lo que tengo, no creo en Dios. Hau jakizuego juri pozigo kitzarren da. Bai. Bueno, hola, giro intenso xamarrean, pianoan, eta intensidadean, kontakizunaren intensidadean agurtziar ginen, baina nik uste dut honi pixu-pixka kendu behar diogula. Txiki, txiste bat kontazazu. Txin, pixka barkatu. Ene kulpa. Ja, negoen sartuta. Gauza bat, maia goiuren eskutan, hobeto zebilen. Bi amon autobus paradan hor heldu haien, mekaniko gehien dagoen herria, heldu haienen autobus parada itxaroten ordu erdi, 3 ordu laurden, ordu bat eta amona bate bestari. Azkenean ipurdiak lo hartuit, eta besteak bai, entzuntinat zurrunkaka bizpairu aldiz. Bueno, agurtu behar ditugu, gainera gaur ataunen aritzeko badutelako oraindiken lana, aipatu dugun lan horrekin, obra horrekin, Jon Martínez Txikik eta saioa rollo kain zuzen ere, eta aipatu dugun bezala, agurtu egin barko ditugu, humorez, intentsitatez, birritan bortxatua lan hori gaur ataunen, zorutan izango da emanaldia, bide batez? 9:30 pixka bat aurreratu da, gero ateratzeko denborarekin bizilagunak etxea juteko. Beraz, iraupena ordu bat pasatxon, ordu baten bueltan? Bai, hortxe. Kakapila, bioi, eta mila esker gurera etortzen ati. Zuei, gozamena izan da, eta oso polita sarrera. Bai, mila esker benetan. Izan unsa. Agur, zuere agurtu hartzaitugu. Bai, pasioarekin, goratzen naiz Angel Cuerdok esan duna, Islandia oso herri txikia, irla txiki bat da, baina, karo, sumendi batek botatzen badu hautsak, Europa osoko hegazkinek eldirik, eta glaziar batek aurreztatzen bada, Euskal Oze gertatuko zen, aldatzen laguntzen taldeak pentsatzen detorrelakoa denik, ez? Txikia, baina hainbeste gauzak aldatzeko prest. Gora zuek gauza txikietatik gauza hondiak egiten dituzuenak, zu barne, mai. Izan ondo, adio. Agur. Eta zu gozatu kantua, Juri. I never loved someone the way that
naiz irratian, etzaizue gertatzen igual, norabaitea deitzen dezue, eta kaixo, bai, nor da, eta naiz irratia naiz, hor dago aukera basartzeko bukle batean, naiz irratia naiz, amaiera gabeko bukle batean. Ba, begira, hau ez dugu mikrofonotik kanpo hitz egin, baina egia problema de xente ematen dituela, ze, klaro, hau kaixo, Asier Errasti naiz. Eta hor tarte bat egiten dut naiz irratiko gazetaria. Ze bestela, klaro, zuk dena entonazio berdinera esaten baduzu, hau kaixo egunon, Asier Errasti naiz irratiko gazetaria. Esaten du, ez pixkat iztotela edo. Hau euskaldun berria da. Kaixo, Asier Errasti naiz irratikoa. Asier Errasti naiz irratikoa. Ni zautzen du tipo bat, deitzen dena I am. Oh, no. Eta hau egia da, ingelesezko klaseetan, what's your name? Eta I am, esate zen. Eta irakasleak, esate zion, oh my god! A ber, ez dezu ulertu. A ber, igual ez dezu ulertu zu. Nire izena I am da. Bai. Asteburuko aria. Larunbat eta igandetan, goizeko 8:00 12:00. Naiz irratia. Emeki harrapatute konturatu gabe Ikemandun pausoa ikonturatu gabe Gaur hemen eta beti Amaia Zubiriaren ahatik diskotik ilargia jaio da. Ikasi dugu, hilen argia, ilargia ote dela. Eta uste dut ilargi betea gertu dugula gainera, ez da, Juri? Bihar. Bihar da. Ui, nik ez dut ondo loiten, ilargi betea da hone. Ez? Eta hilen kontuak eta beldurrezko kontuak ez zaizkizu gehiagi gustatzen. Zaizkit gustatzen, baina, bueno, interesgarriak dira. Bueno, atzo aipatu genuen, gaur ere sarreran aritu gara, goizean atikeko lankideek gau beltzaren inguruan Aitziber Onaindia ere elkarrizketatu dute, gau beltza, bueno, horre gure usadioan, gure jatorrizko ituretan dauden festa horiek berreskuratzeko, eta proiektu eder horren inguruan, eta guk, pixkat atzera begira jarri, iragarera begira jarri, eta galdetu nahi diegu, gure amona gustokoenei, ea euren gazte giroan, izaten ote ziren horrelako ospakizunak, biharko gaua da? Gaurkoa? Biharkoa? Biharko gau ez. Bai. Ilargi betea. Ize egunetan nabilen ni. Arimen gaua, dena gau berdinean. Kontxita Beiti eta Mari Migalde telefonaren bestaldean dazkagu. Arratsaldeon bikote? Arratsaldeon. Arratsaldeon, bai. Hemen ari ginen, azken urtetan Ameriketatik iritsitako festa modernoagoak inposatu ote diren, zorionez Euskal Herrian azken urtetan gau beltzaren festa hori beste modu baterare egiten ari dira Euskal Herriko hainbat herritan, eta horren inguruan gaubeltza.eu satarian ere informazio pila atzo aipatu genituen, gaur arianen ere izan dira esan da bezala, eta proiektu edo egitasmo zinez ederra dela, baina zuek akaso gogoratuko duzu, zuen gazte giroan biharko gauez ze egiten zan, zerbait gertatzen oten zan, baute zegoen tradiziorik edo joerarik zerbait ospatzeko? Begira, ni paseian bizi nintzen, eta benetan ezitzeidan bat ere gustoko jai hauek, ezta? Lehenengo gauza, jai izaten zen hilen batean, oen bezala, baina bian, anima egunean, jai izaten zen eskoletan. Orduan, herri oporrak genitun, ezta? Eta, danadala, nigo goratzen naiz, mutikoak, sortzi bat urte, 10 bitarte hortan, ginenean, jartzen zituztera kandela batzuk, izkilaretan eta portalean eta argiak itzali egiten zituzten. Eta orduan sartzen balin baginean etxera juterakoan eta kandela batekin topatzen ginean, batzutan norbait ere izkutatuta egoten zen, eta zen zen, egiten horrelako doinuak. Eta oso bildurgarria gertatzen zitzaidan, eta zitzaidan bat ere gustatzen. Orain ere,
Amerikatik etorri, Estatu Batuetatik etorri dan jai hori, ez zaidan gustatzen bezala. Ez zait bat ere gustatzen, ez zait bat ere gogokoa, ez dakit, ez disfrutatzen eta ez de parte hartzen. Nei ez da. Ni oso beldurtia naiz eta ez zait gustatzen. Marimi, zuri gustatzen alta izu zertxo. Zuri ez. Nei, bueno, festaran guztia gustatzen, baina festan gutxinetakoa, Gutxinetakoa. Gutxinetakoa, bai, zergatik. Bildurra maten zuen bai pixka bat esaten duen ezela. Eta lehen herritxikitan gainea, baserritan eta hola, baserritarrak, jartzen ziren, trapuzarrakin eta zartlokin eta bar, eta junte ziren etxe-etxe, buska bat eskatzea, janari bezala edo ez, edo ezakita barrunak, edo lesko bat, edo haizu batetik, janaria biltzen zian. Eta gerokoetak bidean jartzen zituzten, kalabaza baino gehiago nik garai hartan gogoratzen naiz arbiak eta hola arbiak, baratzetan ordunak izatezen eta ustu eta jartzen zituen kalabaza bezala. Argiakin edo, eta beak nunbait gorde eta susto matematiko eta holako gauzak. Eta... Nik behin ikusi nun kalabaza bat ustuta eta argiak zeudela kalabaza. Behin bakarrik, Behin bakarrik ikusi genuen. Beti izaten ziren kandela zoiak. Baina ez ez ikusi, ez ez ezagutu zuk esan dezuna trapuzarrakin eta jantzi eta kanaripia. Zakuk eta hola jarrita, bai. Eta izango balia bezala eta hola. Ja, hori ez ez ezagutu. Baina hori aspaldin, ni txikian izala, Bai. Beste ere txikian izaneko kontuak dira. Bai. Nik ez ezagutu egun hau janari bila eta horrela juteko ezken, pues Santagera juten zan bezala, edo... Bai, euzin jaietan, Euskal Herri euzin jaietan, jandila. Bai. Euzin fezetan gazte festan, eta izan dezuna Santageran, eta zegoen dira. Horren, nik uste hor dira, bueno, uneak orain, eskatzen dutela etxe bakoitzean, goxokiak edo galetak edo abertze ematen dien. Hoi gustatzen zaigu guri, jatea. Janda. Hori hobeto dago. Eta horregatik izango zedan, lehenko zeorren itxuran emateko, ez dakit. Zergatik, klaro, jai hau aspalditik Estatu Batuetan hasi baino lehenago, askotan lehenagotik, hemen zan hau gure adinakoak ala esaten zuen, bazala, hau, sorginan eguna, animan eguna, bueno, zenbat izen deitzezien, baina, klaro, inglesezko hitz hori, o amerikano ditzeien hori, hori pasatzen da, eta orduan, kontuatu ziran arte, hori zela, festa hori zela, hemen ospatzetan agarai hartan. Hoi da, eta batzuk, erritual horietako batzuk mantendu dira, beste batzuk ez, eta guaina eridia erreskuperatu nahian herri askotan. Ni gogoratzen naiz gauza batetaz. Lehen elizetan, aurkiak ez zeuden, baizik eta ziren, aurkiak bai, baina ez horrein bezalakoa zabalak eta luzeak. Eta bakoitzea izeritzen zen ezeri ez, belaunikazten zen bere izeian. Aurrena belaunikazten. Mari mizugu goratuko, irien bian, anima guztien egunean, apaitzak, erresponsoak errezatzen, eitzen balin bazenion zure aurkira, etortzen zan, eta zuk ematen zenion, Oita gure bakoitzeko, durua opesta hor nahi dezen duna, eman? Aizko zan. Eman nahi ziozen. Eta zemat aitagun arrezatu egazki ikezian. Paterno zerretetetetetetet, eta bota. Paterno zerretetetetet, eta gehiago Eta gero, hori, erresponsoa esan, izuazuk esan latinez, eta eskua jarri.
Bai, hombre! Txampona jasotzeko. Hemen aita gure bakoitzean, paternoster bakoitzean, txampona. Bai. Hoi gogoratzen, Hori ere bikote, ez, hori ere, ez dakit, kristautasunarekin oso lotuta egon dela, ez, nola lutua kudeatu izan dugun Euskal Herrian, Euskal Herrian eta Euskal Herritik kanpo ere, beltzez jantzitako eta alargun, batez ere emakume bazinen, alargun betirako izan behar hori, hor ere badugu, ez, gure, ez dakit, kulturan eta oso murgiluta egon den zerbait, zorionez egontzen eta ez dagoain beste, baina. Zorain asko galdu da, baina leheno beltza, baina dena beltzez jantzita, aurren aldini gogoratzen ez bi urteta dena ez bakarrik alarguna, baita ere gurason bat edo hola baten bat gertukoa izan zanean. Bi urtekoa edo urtekoa segun zein izan. Eta gero, zango bat gendu bezala, luto erdia bezala, de alibio deitze ginen. Eta hor dut zentuatzen jatzea, beltza txuriakin, edo beltza moreakin, edo pizka bat, alaitzea, baina bitartean, beltza, Bai. Eta gizonezkoan, besoan bat ez zuten, brazalete bat beltza, eta gero ja pasatzen zijoan bezala jartzizien, gabardi edo, lepoan, zer txiki bat, zinta txiki bat, eta esan nahizu, lutuak intzaudela baita ere. Baina emakumean inipin beltz, hori bai. Emakumeak alargunak gelditzen ziranean, eramaten zuten beltzez jantzita joaten ziren 3 urteetan. Nipi, zertuet, bi eta gero de alibio deitzen zitzaion. Nik hiru ziren eta gero alibioa. Eta bitarte horretan, eskontzen baldin bazan alargun bat, nola jartzen zertan herri batean zer zanura. Herri txikio komentario. Herri txikio izan nipin bai. Ikeragarria zan, Bai. Baina, gero, hori, da, lutua zan, horrek dolua deitzen dioguna, garaiaztan beti lutua esaten genien. Eta gero, eze eskandalo bat. Eta gaine, bi egun horietan, zinemak ere itxita egoten ziren. Ez duten ez ematen. Ez pelikula ere. Azpizantu bezala izen, aurreko hori, ezean, asitoko eta hori bezala izen, ezin zan, ez musikaik, ez ezer, bi egun horiek ere, hola zira. Musika bandaketa ez zuten jotzen. Baina, gero, hasi ziren ematen Don Juan Tenorio. Don Juan Tenorio antzerkia egiten zuten, eta nik bi aldiz tokatu zait ikustea, Franco bere gitarrean zegoen, nunbait eman zuen baimena Don Juan Tenorio, nahiko lotuta dago hiltzeakin, eta hori dena, eta hori onartu zuten. Enartu zuen, eta hola Don Juan Tenorio ikustea, joaten ginen, edo bezala, eta dantzak, eta tabernak ere lekoizago itxi, egin bezala. Eta, izugarria. Ui, Marimi? Galdu zaitugu, momentu batean, zu kontxito hortzara, ezta? Horrentxe bai, Marimi, segila sei. Bai, a ver, Ez, saiatuko gara oraintxe hori konpontzen, baina bide batez badaukagu gaur aipatu dugu, beldurraren inguruan gauza asko genituela, ipuinak ere helarazi dizkigutela, eta lehen ere bat entzun dugun moduan, Iñaki Carreterok ere bidali digu, beste ipuina. Hau ere egiazko historio batean oinarritutako ipuina da, arek irakasle bati ere entzundakoa, eta ez aitonari entzundakoa, eta kontatu digu, bigarren kafearentzat, hau ere beldur giroko ipuina izaki. Ai, ama. Venga, goiuri, lasai. Joi. Giruko lako baloiteko. Entzun. Gau beltzean gertatu zen, bai? Edo bintzat horrela esan zidan, Mariak. Goiko baserrian bizi zena. Lizena gaixua oindela hilabete bi edo. Bai. Gau beltzean gertatu zen. Han gazte kuadrilla. Ez gauean. Kanpo santura jun. Baina gau beltzean, ez gau normal baten.
baietz, ezetz, eta batek zan zuen, txulo eta arro, bai, ni jungo naiz, nik ez dakat, inori beldurrei. Baino, esan zuten bestek, nola jakingo dugu ba, kanposantura juntzarela justu gaueko 12. Ta horrek pentsatuta, bakit, eltze bat hartukoet, baita ere mailua. Eta kanposaturen atean, barruko aldetik, han, eltzea jarriko dut. Pak, egurrian. Horren gogunian gero ikusteko, han eltzea, klabatuta, jakiteko, han, egon naizela. Eta, lagunek, baietz, hantxe, herriko plazan. Gaueko 11 orden gutxitan, ze kanposantun zeon oso urruti. Lagunek eman zioten, gau beltza horretan, eltzea eta mailua. Eta gixajua, han, arro eta txulo. Mailua eta eltzea hartu, eta kanposatura. Barrutik akaginda, baina beak esandakoa bete behar zuen ba, oso arroputza zela da. Ta gixajuak goraka juntzen, eta hantxe, kanposantun frenten, dana iluna, ze karai horretan argirik ezeon, eta beak kanposantuko atea ikutu, eta zabaldu baita ere. Mariak esaten zuen, entzute zala perezainaren mogimendua eta guzti, bera urduri, nik atea zabaldu zuen. Eta gixajua kanposantun barruan sartu, eta hantxe kank, kanposantuko atea itxizan, baina beak bazekien zertara juntzen. Eltze hartu, eta han, ilunbian, klabatu zuen eltzia maioarekin atian, kank. Eta klabatutakoan, manua herrira, ja, nire beharra, bete inde. Eta saiatu zan juten baino, zin, entzion. Eta beak pentatu zuen, hau, hildako bat izango da, eta nazi zan, mesedez, utzi nazazu, askatu nazazu. Baina, ez zioten kasurik egiten, ze beak tira egiten zuen, eta ezin joan, atzera begiratzen zuen, eta dan iluna, eta mesedez, esaten zion, badakit hilda zaudetela, hau bakarrik izan apostu bat ontakeri bat. Baina, inork ezion kasurik egiten, beha saiatzen zan juten, eta ezin, horrela, gaua pasazan, eta horrengo gunean, han orkitu zuten gixajua, hilda, beldurraren gatik. Baina gauza xelebre bat ikusi zuten baitare. Bere alkandora, klabatuta zegoela, atian, eltzerekin batera. Eta hau da Maria kontatu zitana, Eta hau, gertatu zen, bai, aldameneko herrian, beti esan digute eta beti kontatu digute horrela. Hau egia da. Bueno, giro beldurgarri honi bueltan amarko diogu nola bait. Eta gaur eguzki ikusi dugunean, etorri zaigu burura alako, ez dakit, udaberri giro bat, bizi izan ez dugun udaberri hori, lapurtu diguten udaberri horren giro pixkat etorri zaigu. Ikaragarri gustoko dut. Ze jarriko zuen. Iker Laurobaren kantu berria. Laizter bigarren kafean izango da, tarte akustikoetan. Gurekin diska berriaren aurrera pentsuak egiten. Bera grabatu ditu instrumentu guztiak, baina segituan entzongo duzen bateria hau Josu Erbition diarena da eta haze sonidazo. Non dago zulertzeko behar den iztegia. Conchita Marimi, berreskuratu dugula konexioa, hor zaudetela. Bai. Bueno, segituan agurtu behar ditugu, ze Marimik gaur badu beste festa ez, baina eginkizunik edo planik bai. Bai, hemen, iruran, gaur gaina jende asko izango da, zergatik inoz, bateratik ezan. Denak herrian. Claro. Eta zer dezu eba, Marimi? Nina zeizen duru, antzerki kalekoitako bat edo, bueno, plazan, antzerki bat. Eta zer egiten duen, biero diskotekan. Biero diskotekan. Eta gu jendezakegu? Aizu, pentsatzen Marimi, zuk alkate bezala, alkate izanako bezala jaki behar duzu, Tolosa eta Irurak elkar arteko muga izango dute? Edo ez? Badute? Beraz, joan gaitezke? Joan gaitezke? Sarrerarik ez dago? Tartian badako, anota ere. Ara.
Baina, bueno, alde batetik Tolosa da, eta bestetik Aneta da, orduan bai, trampa txiki bat ditea badago. Bueno, bestela, mendiz jongo gea bestela, Alde batetik, bai. Uzturretik barren egingo dugu bidea bestela. Nazionaletik ez du pasatzen Aneta. Hori da. Barrendik pasatzen zu Aneta, osea, que nazionaletik eta Tolosa. Eta zeatik, etorrit bide herri, zeatik anotako bidetik, eta anota bakarrik, osea, bi erata giltzea dakatu. Zoragarri, ez zaitugu gehiago luzatuko gurean, Marimi, ez da zuere kontxita, bioi mila eskerra. Eskerrak guk ematen dizkizugu, plazerra da zuen gurean izatea. Bai, berriz ere. Muxo handi bat dira. Azken buru horrona pasa, eta bildurik gabe, Hori da. Alai eta pozik, Hori da. Baizkorrak izan behar duta, baizkorrak. Datorren astera arte bikote, mila esker. Bai, bale. Bueno, ondo izan. Ondo izan. Udaberria eta negu zarra, lausoa da bien arteko marra, desenkusak da mila historio, aitzakiari ez urra dario, etxeako tela dirudi orain, eta nimandakaria propina zain, oean sentitzen naiz arrotza, gauero tokatzen zaita lehotza. Bi ale ditu, bi aste erantzun gabe zure mezu isilak. Irentxiz egierru Goiurik dagoeneko letra badaki. Lagu joan egin behar dugu, baina agurtu ere agurtuko dugu. Mai Gorostiaga, datorren arte. Mai ez dago. Goiur ez deiza, astrenen arte. Astrenen arte. Inigo, astrenen arte, bai, aio. Izan ondo, datorren astelenean, arratsaleko lauetan, bigarren kafea naiz, irratian. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea.